Para mí la vida plena es lo primero tener salud, un poco ausencia de problemas cotidianos, si puede ser, y luego pues hacer cosas que me gustan, sentirme bien con las cosas, con las personas. Niretzako norberaren buruarekin lasai egon, gaizki egindak edo okerrak barkatuta eta ondo eginak txolotuta. Daukaguna onartzen badugu eta gehan bezalakoa zekin, persona mundu desberdin badakea. Desberdin ikusten dugu, desberdin pentsatzen dugu, eta desberdin ulertzen ditugu hitzak. Komunitateak eduki beharko luke hori lortzeko irekia izan, iritzi desberdinak onartu, pentsamenduak desberdinak behintzat errespetatu.